bueno, hor pixka bat azaltzen da, ba, liburu hau dagoela idatzita pixka bat abiatuta, ba, nire minetatik, baina nola bait dagoela idatzita nik bizi ez ditudan bizitza horietatik abiatuta, edo hobeto esan da nire beste ni ero edo ilun horiek biziko dituzketen bizitza horietatik abiatuta, ez? Ditzen zait gaur egun presaka bizi gehala, eta orduan ez da bakarrik mila gauza egin ditugula ordu betean, mila bizitza bizi egin ditugula bizitza batean, ez da? Eta orduan, ba, karo, hori da nolabait hori egiteko modu bat da, ba, behin eta berriz gure bizitzan zerotik hastea. Eta bain hiru semealaben aita lagea dena utzi eta Ego Ameriketara jutea motxilero, horrekin askatze geanean utzi eta Parisea joatea gela ilun batean poeta izatea. Ordan, behin eta berriz zerotik hasteko behar hori dakau nolabait denbora jate gaitulako, ez da? Eta, haro, zerotik hastea oso erakargarria da, baina modu oso ona da, erotuta bukatzeko, ez da? Ordan, ba, pixka bat, ipuin hauetan edo literaturak nahi ematen didana aukera da, behin eta berriz zerotik hastekoa bizitza horiek guztiak imaginatuz. Ez bizi, baina bai imaginatu, ez da, pixka bat izenburua hortu dago.